Ilusio handiarekin etorri dira zozketara eta urduri daude. Piskat urduri, bai, normala da. Esto sería pues como un milagro, ¿no? Nik uste negarra ingo dara. 10.300 pertsona apuntatu dira La Herrera auzoan egingo diren babes ofizialeko 24 etxetako bat lortzeko. Eta 12.200 inguru Morlanseko etxe hauetan alokairupean jarriko diren 71etako bat eskuratzeko. Lehenengo aldiz, babes ofizialeko etxea alokatzeko apuntatu direnak gehiago izan dira erosteko asmoa zutenak baino. Askok ezin diote 128.000 euro inguruko hipotekari aurre egin. Orain hipotekatek biltzeko okerro. Igual compra luego igual ni siquiera me dan el crédito. Zozketa adi-adi jarraitu dute eta ez dugu postasunik ikusi atanon bildu direnen artean. Pena bat, baina bueno. Lehenengo aldia? Bai, lehenengo aldia, así que bueno, ez naiz kejatzen zeren, bueno, bakarrik bat egin dut, osake... Morlanseko alokairuko pisuen giltzak datorren hilean banatuko dira, errenta baxuena 181 euro eta altuena 216. Herreran, babes ofizialeko etxeak egin gabe daude oraindik hemendik 2 urtera prest egotea espero dute.